Elementuari airearen indarrez dabilen iturria deitu diogu. Hainbat buruhauste eta prototipo ezberdin egin ditugu gure iturria martxan jartzeko asmoz. Uste duzue gure iturria martxan jartzea lortuko dugula? Gure Esperimentu txiki batekin airea simulatuta gaudela frogatuko dugu. Beharrezkoa da ontzi txiki bat, ontzi handi bat urarekin eta paperra. Orain, ontzi txikia sartuko dut ontzi handian. Ez da gustu. Zergatik uste duzu ez dela guzti? Ai ba, airea ez du laga. Hori da. Nahi denuen egitea iturri bat elektrizitate gabe dabilena. Hori nuen nik. Horrela ditu diogu behintzat gure esperimentuari. Ba, egariak zarete, ipini ezagun gure iturria martxan. Ikusten duzuen nola pusikan dagoen airea botilara sartzen da eta horrengatik ura kanporatzen da. Eta joaten da gure bolera eta orain bai funtzionatzen du. Lehenengo mendean Alejandriako fizikari eta matematikari zen eranen iturria egitera ausartu gara. Horretarako material birziklatua erabili ditugu. Tamaina berdineko 3 plastikozko ontzi. Bestalde lastotxoak ere erabili ditugu, 3 lastotxo. Zuloak egiteko pirogradua-gailu edo estainadore bat erabili dugu eta silikonako pistolarekin silikona pixkat eman diogu zuloak ondo sigilatzeko. Egingo dugu gure froga, bagoazen ba. Hau da egin dugun gure lehen prototipoa 2 ontzirekin. Ikusten duzuen moduan, bigarren ontzian urak lekua hartzen du, beraz bertan dagoen airea lehenengo ontzira bueltatzen da. Baina aire honek lekua behar duenez, ura lastotxan garraiatzen du gure iturria martxan jarriz. Hau da egin dugun bigarren prototipoa 3 ontzirekin. Ikusten duzuen moduan, ura botatzen dugunean ontzi honetan lekua hartzen du beraz, hemen dagoen airea ontzi honetara garraiatzen du. Aire honek ere lekua behar duenez, ura lastotxoan zehar garraiatzen du gure iturria martxan jarriz.